Kaixo, egun on guztioi. Hasteko, eskerrak eman nahi dizkizuet Udaltopera bertaratu zareten guztioi. Ongi etorriak. Aurtengo edizioan justizia linguistikoaren gaia izango dugu hizpide eta oso aberasgarria izango da zuen ekarpenak eta gogoetak entzutea. Justizia linguistikoa ez da gai hutsala. Gure hizkuntza komunitatearen eskubideak bermatzeko ezinbestekoa da. Izan ere, justizia linguistikoak hizkuntza aniztasuna bermatu nahi du eta hizkuntza guztien arteko berdintasuna sustatu. Horrek esan nahi du hizkuntza bakoitzak bere lekua izan behar duela gizartean eta hiztun guztiek eskubide berberak izan behar dituztela. Justizia linguistikoaren gaia lantzea garrantzitsua da. Hizkuntza komunitate gutxituen eskubideak bermatzeko eta hizkuntza aniztasuna sustatzeko. Gainera, justizia linguistikoak lotura zuzena du beste zenbait gairekin, hala nola kulturartekotasuna eta gizarte inklusioa. Udaltop bezalako ekitaldiak funtsezkoak dira gure hizkuntza eta kultura sustatzeko, eta baita ere justizia linguistikaren aldeko urratsak emateko. Horregatik, eskerrak eman nahi dizkizuet antolatzaileei eta parte hartzaile guztiei Lasarte-Oriara gure herrira gerturatzeagatik beste urte batez. Beraz, gaur hemen entzun eta ikasitakoak praktikan jarri eta jarrai dezagun elkarrekin justizia linguistikoa errealitate bihurtu dadin. Eskerrik asko Udaltopeko 18. ekitaldian parte hartzeagatik eta hitza emango diot Josune Vélez de Mendizabal aurkezleari. Zurea da hitza, Josune. Eskerrik asko. Txalo bat berarentzat, mila esker. Mila esker alkate jauna, Udaltoparen 18. edizio honi, harrera egiteagatik, bai. Eta zuei ongi etorriak ere bai, 18garrena bai, berez, adinez nagusitu gara, nahiz eta hemen, belaunaldi ezberdinak ere ikusten ditugun eta hori ere poztekoa da. Agustinek esan du, bai, zeri buruz mintzatuko garen bi egun hauetan, bi jardunaldi bete-betean, arituko gara justizia linguistikoari buruz, diskurtsoak, praktikak eta oinarriak berdintasuna helburu. Hori da gaurko egunari jarri diogun titulua, bai? Ikuspegi filosofiko eta politikotik arituko gara, eta, praktikara ere nolabait eramateko asmoz. Ondo dakizue, herritarrok euskaraz bizitzeko eskubidea daukagun arren, oraindik ez dala eskubide erreala. Beraz, politikak eta neurriak behar ditugu eskubide hori bermatzeko eta, egun hauetan, esan bezala, horren inguruan mintzatuko gara. Helburu honekin, beraz, bi egun, bete-betean, programazio oparoa sortu dugu. Gaurkoan 5 hizlari izango dira, horietako bat pantaila handian, eta biharkoari begira, pixka bat aurreratzearren, bihar, egun berezia izango da, nun zuen parte hartzea eskatuko dugun, dakizuen bezala beti, talde lana edo egin ohi da, bigarren jardunaldi horretan. Aurten, begira, gure plaza lekukotasunak eta eztabaidak izen horrekin abiatuko dugu bigarren egun hori. Eta, momentuz esango dugu lantaldeak ez diela egingo, ohi bezala, dakizuen bezala, kultura areto hau obretan dagoelako, baina bai egingo da plaza eztabaida. Zer den hori? Zuen parte hartze aktiboa pixkat bai eskatuko da, baina beste formatu batean, baina ez dut gehiago esango, hori biharkoa da eta bai. Ongi etorria emango dizuet, Udaltoparen izenean zuei, gaur, eta bihar artean 130 lagun izango zarete hemen areto honetan, baina baita pantailaren beste aldean ere, beste hainbat izango dira, eta horietatik 28, Consorci per la Normalització Lingüistikako teknikariak dira. Beraz, eurentzat, gure mezu hau hemendik hara bai. Un enviem un missatge de bienvenguda molt especial, potser no tan correcte com m'agradaria poder fer en la vostra llengua, però amb la millor de les voluntats i amb un profund agraïment per vostre compromís. Hori zuentzat da, eskerrik asko zuei ere bai eta ongi etorriak. Eta, bueno, ba, sarreratxo honetan bai, txalotu dezakezue, beraientzat, <laughs> hori da. Bai, beste aipamen azkar bat, bueno, ba, dakizun bezala Colin Williams zendu berri da, eta hemen izan zen 2018an gurekin, urte horretan Euskaraldiaren lehenengo edizioa izan zen, eta aitzakia horrekin, gizarte aktibazioaz aritu ginen berarekin. Colinek Galesen emandako gizarte aktibazio eta hizkuntza ohituren aldaketez hitz egin zigun, eta, bueno, esan ere bai Galeseko gobernuaren aholkularia izan zela hizkuntza ofizialaren estrategian, beraz, lurrak goxo har zaitzala Colin, hortxe daukagu irudian, berarentzat ere aipu berezi hau. Eta, ohar txiki batzuk, bai? Telefono mugikorrak, ondo dakizuen bezala, mesedez itzali, bueno, itzali edo soinurik gabe jarri. Aurikularrak ere egon dira sarreran, itzulpena egiteko, ze katalanez ere, edo bai, justo itzulpena egiteko, aurikularrak daude, beraz, behar dituna kanpoan dauz. Ze gehiago, galderen txanda ere egongo da, bale? Hitzaldi bakoitzaren ostean, 5-10 minutuko txanda egongo da, beraz, hemen, mikrofonoak izango dira, altxatu eskua eta lasai galdetu. Hamaiketakoa, hau importantea da, hasi berri eta ja <laughs> holako gauzak ere aipatu behar dira. Bueno, hamaiketakoa, Txakun, Kultur Elkartean utzitako, bueno, ba, hori, Txakun Kultur Elkartean izango dela, gero egingo ditugu bideak eta, edo, bueno, antolakuntzakoei jarraituta, pues, ailegatuko gara. Eta, Twitterren bidez jarraitzen gaituzunei, esan, Udaltopen 18 eta Justizia Linguistikoa traulak erabilita, zuen mezuak jasoko ditugula. Eta, bueno, nik uste dut, sarreratxo hau eman da, oinarrizko oharrak argituta, ongi etorria ere bai, eta egun onak zuei, hor lasai-lasai daudenak, lehenengo filan, <laughs> gonbidatuko ditugu igotzera, bai. Udaltop antolatzen duten erakundetako ordezkaria dira beraiek, Euskal Hirigune Elkargotik ez dugu izango aurten, ordezkaririk, dakizuen bezala hauteskundeak, berritan egin dielako eta kargudunak oraindikan izendatzeke daudelako, baina bai dira gurekin Eusko Jaurlaritzako, Nafarroako Gobernuko, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako Foru Aldundiko eta Lasarte-Oriako ordezkariak. Oholtzara zuek mesedez, hemen hona gurekin txalo bat beraientzat mesedez. Argazkiak eta egongo direla pentsatzen dut, ezta? Orduan eseri baino lehen ipini hemen ere ondoan, egun on, danoi. Eta argazkiak ateratzen dituzuen bitartean, egun on, aipatuko ditugu Eudel, UEMA eta Kontsortzi per la Normalizazio Linguistika, aipatuko ditugu hiru horiek, aurtengo, topaketetan ere bai, bidelagun izan ditugulako eta laguntza, eskertu nahi diegulako, bai? Antolatzaileek eta laguntzaileek egiten duten lan hori aitortzeko. Beraz, beraientzat ere txalo zaparrada bat mesedez eskatuko nuke. Eta argazkia baldin eta eginda dagoen, itxarongo dugu, bai? Bale, pues, eseriko gara mesedez. Ba. Eta hasiko gara, galdera bana botako dizuet. Ez da bertsotan, egiteko, baina, bueno, hola, galdera bana botako dizuet. Estitxu Alkorta, Lasarte-Oriako saileko zuzendaria zaren heinean, etxean jolasten duzunez, zuretzat lehena, bai? <laughs> Bale, konta iguzu zure iritziz zer egin daiteke herrietatik justizia linguistikoa sustatzeko? Bueno, lehenengo eta behin, ongi etorri denoi eta egun on. Justizia linguistikoaz hitz egin behar genuenean esan zidatenean, bai, pixkat, aitortu behar dut kontzeptua ere Ulertu behar nula eta ulertu behar dut, ikusi behar izan nula, ba, zertaz hitz egin behar genuen, zera, ikusi behar genuela, ez? Orduan ikusi dut kontzeptua nahiko orokorra dala, baina bueno, udal baten ikuspuntutik enfokauta, nik ulertzen dut justizia linguistikoa badala, norbanakoen eskubideek eta kohesio sozialarako, ba, tresna bat bihurtzea, ez? Orduan alde hortatik, nik uste dut, udal administrazio batetik egin dezakeguna eta, bueno, ezagutzen nauzuenok badakizue nik praktikara jotzeko tendentzia handia dakatela, eta orduan, ez dut ezer berririk esango, dagoeneko egiten ari gean hori azpimarratuko dut, baina nik uste dut, hori behin eta berriro azpimarratzea oso importantea dela, bai? Eta orduan, horietako bat nik uste dut gure herritarren hizkuntza eskubideak bermatzeko aurrera pausoak handiak eman behar ditugula oraindikan. Uste dut badakigu testuinguru juridikoa ez dala onena, momentu honetan, kontrako haizeara jotzen dula, baina nik uste dut badazkagula baliabideak, badazkagula tresnak zentzu horretan aurrera pausoak emateko. Zinez, pentsatzen dut hori. Horrekin lotuta ere, gure esku dagoena ere bada, gure zerbitzuak, euskeraz, bueno, euskeraz edo elebitan emateko, zera, pausoak, bermatzea. Hoi gure esku badago, badakigu, zerbitzu asko daudela enpresen bidez, eskaintzen diala, bai kontratazioaren bidez edo diru laguntza zuzenen bidez, eta guri dagokigu, gure esku baitago, hizkuntza irizpideak eta hizkuntza irizpide horiek, betearaztea. Hori badago gure esku. Eta usten dut hori eraginkorra izan daitekela, efektu biderkatzailea izan dezakelako, batetik arreta elebitan emango dela ziurtatzen degulako, baina bestetik kontzientzia ere pizten degulako enpresa horiengan. Eta, bueno, euskeraren ardura ere bere ohiko jardunean txertatzen laguntzen duela. Beraz nik uste dut badaukala horrek efektu biderkatzaile bat, eta gure esku dagoen hori, erabili dezakegula zentzu horretan. Eta azkenik, gure herrira etortzen dian herritar, berriei, nik uste dut hor ere aurrera pausoak emateko, aukerak eta tresna baditugula. Alfabetatze prozesuak erraztu ditzakegu. Eta gure kulturan eta gure bizitzan txertatzeko, erraztasun handiak eman ditzakegula. Hortan ere aurrera pausok handiak eman ditzakegu. Uste dut bai, uste dudalako integrazioa zentzu horretan ezin duela bakarrik administratiboa edo laborala edo soziala izan behar, baizik eta integrazio hori linguistikoa eta kulturala ere izan behar duela pentsatzen duelako. Orduan, bi edo hiru gako horiek nik uste dut, estrategikoak izan daitezkeela, gure herrian behintzat justizia linguistikoaren bidean aurrera pausoak emateko. Eskerrik asko Estitxu, bagoaz orain mikroa pasa, bai, baldin eta ez duzuen, Isaac Amezaga Larrazabalekin, Bizkaiko Foru Aldundiko Euskara zuzendaria. Eta zuretzat beste galdera bat, Isaac, nola lortu justizia linguistikoa izatea gizartean bizi garen hiztun ezberdin guztientzat? Eguna ondo hasteko, ez? Egun on guztioi. Justizia berbeak berez dakar, eskubidea eta aukera berdintasuna bermatzea, ez? Izan be, hori da gure erakundeen ardura nagusietako bat, hori da, ez? Zelan? Batetik, lehenengo, nik uste dut argi auki behar dugula, euskeran bizi barritze prozesuak, bakalaldiak edo susperraldiak, bakalaldiak, bakalaldia, susperraldiak izango dauezala, ez? Eta gure zeregina akabu bakoa dala. Hori esan da, zelan lortu? Batetik, momentuko gizartea edo zelan irakurri behar dugu. Hortik aurrera, diskurtsoak bere eguneratu egin behar dire gizarte horretara. Diskurtsoak eguneratu ostean, ahalik eta adostasun nagusienak bilatu behar duguz, pedagogi sozial handia egin behar dugu, eta gero atxakirik ez jartzeko hiztun elkarte sendo bat eratu, ez? Holan, behintzat nik holan ikusten dut. Hemen gagozan, guztion erronkak berdinak ez badira, antzekoak dira, ez? Orduan, euskera guztion topaleku jartzea izan behar leuke helburuetariko bat, eta beste batzuk konturatu beharko leitekez, ez dagoela gizarte elebidunik hiztun elebidun barik. Orduan, hori da nik zelan ikusten dudan kontua. Eskerrik asko, Isaac. Bagoaz orain Arabara, Arabako Foru Aldundiko euskara zuzendaria da Joseba Koldo Pérez de Heredia, eta zuretzat ere galdera, Joseba Koldo, Bizkaitik Arabara jauzi eginez, hauxe da zuretzako galdera, eh? 2026an memoria linguistikoa egiteak justizia egiten lagun dezake? Hombre, memoria egitea uste dut beti laguntzen duela. Eta gure herriaren historia ezagututa, esango nuke, memoria linguistiko egiteak eta jasotzeak lagun dezakela justizia egiten, edo lagundu baino beharrezkoa dela hori egitea. Hainbat urtetako inposizio linguistikoak eragin zuen horrelako eten sakona geure garapen moduan edo bidean, identitatea zaurituta zegoen, egoera ez zan bat ere ona, eta dena egiteko zegoen momentu hartan, zuten genuen zerotik hasita. Hainbatek egindako lanaren aurrean aitortza publikoa beharrezkoa zen eta da. Arabaren kasuen, baina ez bakarrik Araban, euskararen biziberritzean egindako ahalegina berebizikoa izan da, izaten jarraitu du eta oraindik ere izaten ari da. Eta erakundeok orokorrean, nire ustez, saiatu izan gara, ekimen horren atzetik zeuden elkarte, lantalde edota pertsonen lana ezagutarazten eta neurri batean eskertzen. Gaur egungo gazte edo nerabei nahiko urrun geratzen zaizkie 60ko hamarkada, 70eko hamarkada horiek. Eta are urrunago geratuko zaizkie gure seme-alaben seme-alabei. Eta hori dana jasota egotia, jakiteko nondik abiatu, eskertzeko lan horretan aritu zirenei, eta inkluso ikertzaileentzat, nolabaiteko aukera emateko lan hori nolakoa izan zen, horrelako lanak, erabat beharrezkoak ikusten ditugu. Bihar izango duzue aukera, Arabako Foru Aldundia eta Euskaltzaindiarekin batera egiten ari den horrelako lan baten, muina eta ondorioak eta emaitzak. Halaxe izango da, bai, biharko jardunaldian. Jarraituko dugu Jabi Arakama Urtiagarekin, Euskarabideko zuzendaria da bera. Jabi, egun on, ongi etorri, eta zuretzat, nola ikusten duzu Nafarroako egoera justizia linguistikoaren ikuspegitik? Nafarroako egoera justizia linguistikoaren ikuspegitik, bai, egun on guztioi lehenik eta behin. Bai, azken urte hauetan esango nuke asko aurreratu dugula, baina oraindik gure helburuetatik urruti gaude. Azken 10, 11 urte hauetan adibidez, administrazio publikoei begiratuta, asko aurreratu da adibidez, profil elebiduna daukaten lanpostuetan, iritsi, 2015ean ehuneko 0,9 bakarrik zeukan, eskakizuna, euskara eskakizuna, eta gaur egun ehuneko bostean gaude. Oso urruti gaude oraindik, minimo duin batetik, baina asko egin dela ere azpimarratu behar da, ez? Duela 10 urte Nafarroako herriberako haurrek ezin zuten ikasi, D ereduan, ezin zuten euskara ikasi arlo publikoan, eta orain bai, orain, 15 bat herritan, posible da, eta horri esker, ehundaka ikasle urtero ari dira, euskara ikasten. Esaten zitzaigun ez zegoela eskaerarik eta horregatik, gobernutik ez zela hori bultzatzen eta konprobatu dugu, ez dela hala, ez. Ez bakarrik hori, ez, igual, hemendik begiratuta pixkate arrotza izan daiteke, baina, A eredua ere ez zegoen 15 bat, herritan, herri horietan, herriberako herri horietan bakarrik G ereduan ikasteko aukera zegoen. G ereduan da den dena gaztelaniaz eta atzerriko hizkuntza batzuk, eta gaur egun herri horien kopurua, 6ra jaitsi da. A ereduan badakigu, eta are gutxiago halako testuinguru erabat erdaldun batean, ez dira, ongi fundamentuz euskalduntzen haurrak. Baina bada zerbait, eta badakigu ez dela inoiz sortu gurean behintzat D eredu bat, A eredu potente bat ez zegoen lekuan eskolan, ez? Orduan, guretzat oso interesgarria da. Jarrai nezaken, hainbat adibide daude. Eta hainbat muga daude, ez? Muga garrantzitsuenetariko bat, eta hola aipatzen da askotan da gure estatutoa, eta estatutoa markatzen duen legea, LORAFNA, eta gure euskararen legea, ez? Eta horrek ezartzen duen zonifikazioa eta ofizialtasun falta lurraldearen zati handi batean, ez? Gehiengoan. Nik hori uste dut, pentsatzen dut oztopo handia dela, baina aldi berean pentsatzen dut borondate politikoa baldin badago gauza asko egin ditzakegula. Eta beste adibide bat jarriko dut eta amaituko dut. 30 urtez, 1986tik 2015era, euskara ofiziala zen Nafarroako zati batean, eremu euskaldunean, eta hala eta guztiz ere ezer gutxi egin zen, legea betetzeko, legeak esaten du ezarri beharko direla, poliki poliki progresiboki neurriak, herritarrak elebi izaten ditu ahal izateko, eta 2015ean, zonalde horretako lanpostuen ehuneko 10, hamabosta baino pixka gutxiagok zeukan, eskakizuna. Gaur egun, ehuneko berrogeian gaude, eta legea ez da aldatu. Esan nahi dut, askotan borondate politikoa dago, lorpenen edo porroten atzean, ez? Eta hori aldarrikatu nahi dut, jokatu behar dugu daukagun markoan, baino, salatu behar dugu markoa ez baldin bada justua, eta nik uste dut, markoa, aldatu behar dugula. Eskerrik asko, Nafarroako egoeraren, holako marrazkia egin diguzu, eskerrik asko. Eta orain, pilota badoa Joseba Lozano Santosi, herri administrazioetan hizkuntza normalizatzeko zuzendaria, zara zu, Joseba. Eta Nafarroako egoera ezagututa, edo orain entzun dugunarekin, konta iguzu Euskal Autonomia Erkidegoan zein den egoera? Edo bada alderik. Bai. Argi dago. Bai, badabil, eh? Bai, entzuten da. Bai, entzuten da. Argi dago gure egoera, askoz hobea dela, baina, honaino ekarri gaituen bidea ere ez da kasualidadea izan. Esan nahi dut, nire ustez bide hori hiru zutabetan edo oinarritzen da. Alde batetik, esango dugu, marko legala badaukagula, eta marko legal horrek, Estik esan duen bezala, aukera ematen digu herritarren hizkuntza eskubideak defendatzeko. Egia da, azken aldian, marko horren sendotasunak, zalantzak sortzen dituela, baina ziur nago, denon artean kapaz izango garela egoerari buelta emateko. Bigarren zutabea nire ustez izango litzateke urte hauetan guztietan hizkuntza politika sendoa eta ez dakit, jarraia izan dugula. Eta hizkuntza politika aipatzen dudanean ez naiz bakarrik jaurlaritzaz ari, baizik eta baita, euskal erakundeei buruz eta euskara mugimenduei buruz ere bai. Orduan, nik uste dut denon ahaleginari esker, konpromiso bat egon dela, plangintza bat egon da, baliabideak jarri dira eta hortik etorri dira emaitzak. Eta hirugarren zutabea nire ustez izango litzateke herritarren atxikimendua. Euskara ez da bakarrik, arauetan bizi, euskara jendearen, herritarren bihotzetan ere bizi da. Egunero egiten dituzten hautuetan, belaunaldi batetik bestera transmititzen den nahi horretan hor ere badago euskera. Eta nik esango nuke hiru gauza hauei esker, euskerak inoiz baino presentzia handiagoa duela, ez dakit, justizian, administrazioan, eta hezkuntzan, mundu digitalean, eta abar, eta abar. Baina, honaino helduta. Gauza bada eskubideak eta legez aitortuak izatea, eta beste gauza bada errealitatea. Eta errealitate horretan bizi gara denok. Eta denok dakigu euskaldunon hizkuntza eskubideak urratuak izaten direla egunero, han eta hemen, eta toki guztietan. Orduan, oraindik lan handia geratzen zaigu, euskaldunon hizkuntza eskubideak errespetatu daitezen osorik toki guztietan eta egunero. Hau da, justizia linguistikoa oraindik ez daukagu, erabat bermatuta, baina justizia linguistikoa ez da. edo injustizia linguistikoa, ez dakit, ez da egoera estatiko bat, bere horretan irauten duena, da egunero eraikitzen den edifizio bat. Orduan, momentu honetan, nik ez nuke denborarik galduko bakarrik, ez dakit, a ber, egoera zein izan den, zerk ekarri gaituen hona, baizik eta etorkizunean ze nolako erronkak dauzkagun eta batez ere nora abiatu nahi dugun, eta hausnarketa horretan nik uste dut denbora eman behar dugula. Azkenean nire lagunek esan duten bezala hemen solaskideek, justizia linguistikoak nik uste dut gizarte, ez dakit, kohesionatuagoa egiten laguntzen duela, hizkuntzen arteko elkar bizitza, nik uste dut, ez dakit, guztion arteko adostasun horretan, eraikitzen ere laguntzen duela horretarako. Eta askotan ez da erreparatzea zer egin dugun gaizki eta nola gauden orain, baizik eta zer egin behar dugun etorkizunean. Eta etorkizun hori, ez dago beste batzuen eskuetan. Etorkizun hori gure eskuetan dago. Orduan, nik ez nuke denborarik galduko, gure betiko negarretan edo gure ohiko, tirabira horietan, nik uste dut jarri behar garela lanean, elkarrekin eskutik helduta, hori baita bide bakarra etorkizun horretara ailegatzeko. Bai, eta espero dugu holan egitea ere bai bi egun hauetan, ez da? Hausnarketarako tartea ere izango dugu noski. Eider Mendoza, Gipuzkoako Foru Aldundiko diputatu nagusia, ezinbestekoa zuri hizkuntza eskakizunen aferaz galdetzea. Zein da Gipuzkoako Foru Aldundiak duen jarrera gai honen inguruan? Gaien honen inguruan Gipuzkoako Foru Aldundian duen jarrera ezaguna da. Izan ere honen inguruan, guk nik aipatuko nuke gurea hizkuntza gutxitua dala, herri honen hizkuntza propioa euskera dela eta ikusi besterik ez dago ze desberdintasun egoeran dagoan, lurralde batetik bestea, eta iparralde ez dago hemen ordezkatua. Guk justiziaz hitz egiten dugunean badirudi, ez, orain beste bati ematen diogula ardura hori, eta nik uste dut gure hizkuntza propioak eskatzen duela gutako bakoitzaren konpromisoa gauden lekuan gaudela. Eta guk errealitate bat daukagu hizkuntza berdintasunaren ikuspegitik, hizkuntza eskakizunen ikuspegitik, lanean euskeraz egin ahal izatearen ikuspegitik, euskeraz artatua izatearen ikuspegitik. Dira ikuspegi asko. Guk erakunde bezala gutxienez egindako ibilbidea bai aipatu nahi dut, 4 minutu ditut eta Martxelo Otamendirekin batera omen naiz, gure herri honetan hitz gehien sartzen duena minutuko, saiatuko naiz horretara ez iristen, baina gauze asko dauket esateko. Orduan, duela 10 urte gure erakundean, Gipuzkoako Foru Aldundian erabaki bat hartu genuen, ohizkoa zan orduan, ohikoa zan euskera zuzendaritza deitzea, Garbiñe Mendizabalek burutzen duen zuzendaritza horri, eta aldatu egin genuen. Hizkuntza berdintasuneko zuzendaritza deitu genion, eta horren atzean konpromiso bat dago, alegia desoreka bat daukagu herri honetan, eta desoreka horri buelta eman nahi diogu, berdintasunaren ikuspegitik jorratu nahi genuen. Aurrera egiten dugu eta hizkuntza eskakizunaren gaia daukagu mahai gainean. Guk hautu bat eginda geneukan Gipuzkoako Foru Aldundian, herri honek ahalegin handia egin du eta ahalegin horretan jarraitu beharra daukagu. Bi helburu nahi genituen bete, bat, euskeraz artatuak izateak danak, eta bi, euskeraz lan egitea gure erakundean, eta horretarako ibilbide oso bat eginda geneukan. Hor traba asko eduki ditugu, hainbestainoko trabak nun gure erakundea kolapsora iristeko arrisku handia zegoen, eta erabakiak hartu beharrean geunden. Erabakia hartu duguna da geroratzea hizkuntza eskakizuna, denbora bat ematen zaie, baina ziurtatu egin beharko dute. Hori da erabaki bat. Erabaki irmoa, ez zegoen bestelakorik, eta kontraste ariketa egin genuen indar politiko guzti guztiekin, eta inori bestelakorik ez zitzaion okurritzen. Ikusiko dugu Eusko Legebiltzarrean ze ibilbide edukiko duen eztabaida honek, baina nere ustez oraindik ere gehiago beharko da. Oraindik ere gehiago beharko da. Baina ez gera horrekin ere konformatzen, alegia gu Gipuzkoako Foru Aldundian argi daukagu euskeraz lan egin nahi dugula eta horretarako, konpromiso horri eutsi behar zitzaiola. Euskerazko administrazio atalak abian jarri ditugu, 22 daude izendatuta gaur egun, laurdena, eta legealdia amaitzen dugunerako 42 izango dira, alegia ia-ia erdia. Euskerazko administrazio atalak. Euskeratik euskeraz lan egingo da gure erakundean. Baina horrekin ere ez gera konformatzen. Ikusten genuen hizkuntza eskubidea, hizkuntza eskakizun, hizkuntza berdintasun eta honen inguruan ezezagutza maila handia zegoela nun eta oztopo gehien daukagun esparruetan, alegia justizian, zuzenbidean. Duela 2 urte uda ikastaro bat antolatu genuen EHUrekin eta honen inguruan gogoeta bat egin genuen. Eta datozen asteetan, hain justu honen inguruan ere, berriak izango ditugu, katedra bat, martxan jarriko degulako EHUrekin batera, hain justu esparru honetan, pausoak ematen jarraitzeko. Justizia soziolinguistikoaren inguruko katedra bat ezagutaraziko dugu, hain justu esparru horretan behar handia dagoelako. Eta bukatu nahi dut hasieran esandakoarekin, honek eskatzen du etengabeko konpromisoa, ze hauek dira errealitateak, baina baditugu ere erronka berriak, eta hor Badalabeko zuzendaria ikusten dut, guk esparru guztietan sekulako ahalegina egiten dugu, gauza berritzaileak abian jarri nahian, eta abar, eta abar, baina honek eskatzen du konpromisoa ez esateagatik militantzia. Eskerrik asko. Eskerrik asko danoi. Bai, eskerrik asko zuei, erronka, konpromisoak, horiek dira entzun ditugun hitz batzuk, eta horretara goaz, gaurtik abiatuta, datozen bi egunetan, baina aurrerago ere bai, noski, etorkizunari begira jarriko garelako. Besterik gabe mila esker guztioi gure galdera hauek erantzuteagatik, eta gonbidatzen zaituztegu berriro, holan eroso egotera, ze badator ja lehenengo hitzaldia. Txalo bero bat beraientzat, mesedez. Mila esker.